beste behin, bagoaz. Badator, bigarren euskaraldia. Bazatoz? Pasada bat izan zen, nola bulkatu zen jende guztia. Txikien bila eskolara joan behar nuenean, eta hor, klaro, horren beste guraso, horren beste jende batera, bai. Ni ere nire txaparekin hor arro eta bizi poza edo, bai, energia pilo bat, edo hor eskolarako bide hori hori. Pozik, baina baita ere urduri ez nekielako, norekin topatuko nintzen, txapa jarrita eramango zuen, aldatu behar nuen erregistroa, euskera hitzekin orain arte egin ez du nuen horbaitekin. Bizi euskara, ahoan. Beti prest belarria, euskarari guneak ireki. Gogoatzen zara, Pilar, gu betidanik, zu beti postaria, uarteko postaria, eta beti gazteleraz. Buenos días, ¿qué tal, Xabi, qué tal, Pilar? Eta egun horretan txapak banatu, eta harrituta euskaraz bazen kiela. Gertatu zen zerbait magikoa, ez? Eta ikusi nuen, jende askorekin hitz egin ahal nuela euskeraz, ez? Eta ez bakarrik lanean, baizik eta edozein arlotan, herriko leku guztietan, adibidez, zurekin bezala, ez? Gogoratzen, ez nekien zenekienik euskaraz, topo egin genuen euskaraldian, txapa, topatu, euskara, hau poza, euskaraz egiteko aukera. Bueno, Andoni, yo contigo siempre hablaba castellano antes. Sí, lo mismo me pasa a mí contigo. Eta egun batez, ikusi zintudan, belarri prest zapa jartzen hemen. Eta momentu honetan, hasi ginen euskeraz hitz egiten. Eta euskal musika ere jotzen hasi ginen elkarrekin. Nahi duzu beste behin, beste 1000 biderkatu euskara, biderkatu aukera. Gogoratzen duzu euskaraldia baino lehen etorri zinela niri txapa eskatzera eta gelditu nintzen harrituta. Hori ikusi genuen biak euskara hitz egiten genuela, ez? Pozgarria da ere, ez? Besteek ikus dezatela bianan ere euskaraz egiten dugula. Ezkutuan zena, agerian, ondokoa, lagun, ausardi kolektibo batean. Goazen hau bizi belarri prest eta euskaraldi honetan, beste abagunea, euskaraz aritzeko ariguneak. Badugu zer egin, egiteko euskaraz.